ziurtasunik gabeko eredu batean bizi gara. Herritarrek ez dakite berin bizitzako eremu guztietan arazoaren bat sortuz gero nola bokatuko duten edo nork lagunduko dien. Historian, lehen aldiz, pertsonek ez dakite bizi osorako lanik izango duten, hipoteka ordaintzeko gai izango diren, edota pentsio duin baterako helduko zaien. Euskal herritarrei behar besteko ziurtasunak emateko eta behar izanez gero, ziurtasun horiek instituzio publikoek eskaintzeko. Horretan, lan egiteko konpromisoa hartzen du Euskal Herria Bilduk. Ziurgabetasunaren aurrean, segurtasunak emateko konpromiso publiko hartzen du EH Bilduk.